Kaixo, aurreko bideo baten ikusi genituen periodifikatzeko doikuntzak gastuen adibidean, eta oraingoan ikusiko ditugu sarreren kasuan, bale? Eta honena aurreko bideoen ikusitxako bezala, igual adibide batekin, bai? Orduan, hemen esate dugu, adibidez, azaroaren batean, Debako SL enpresak bere lokal bat alokatzegatik 5.000 euro kobratu ditu banku bidez, eta ordenketa hilabete hauei dagokie 2024ko azaroa eta abendua eta 2025ko urtarrila, otsaila eta martxoa. Beraz, 5.000 euroiek dia 5 hilabetetarako diru sarrerak, bale? Karo, guk azaroagaren batean egingo dugun asientoa edo hau izango litzateke, bale? 700 horretan errentamenduen sarrerak, hartzeko aldean 5.000, bere bezarekin, eta guzti hori bankutetik kobratzen da. Segertatzen da, guri 2024ko balantzeetan agertuko litzaiguke 5.000 euroko diru sarrera bat, baina 5.000 euroiek ez dira 2024ko diru sarrerak. Bai da, baina parte bat izango litzateke, bai? Orduan, egin beharko dugu, hemen jartzen duna, bale? 2024ko abenduaren 31ean, 2024an kobratu eta 2025ari dagozkion sarreren periodifikatze doikuntza egin beharko da, bai? Kasu honetan, ze doikuntza egin beharko dugu? 2025era urteko sarrerak zenbat, 5.000 horietatik ze parte da. Esan dugu diela 2 hilabete 2024koak eta 3 hilabete 2025koak. Orduan, 5.000 zati 5, 1.000 eta 3 hilabete baldin badia 2025koak, 2025 urteari 3.000 euro dagozkie, bale? Banaketa proportzionala egiten dugu. Orduan, sari ingo dugu abenduaren 31ean, 3.000 euroiek kendu, bai, ikusten duzu murrizten dugula 752 kontua murrizten dugu 3.000 eurotan, eta hori eramaten dugu sarrera aurreratuak deritzen kontuari 485, bai. Gero ze gertatuko da, adibidez, 2024ko balantzean, agertuko litzaiguken saldoa izango litzatekela 2.000 euroko saldoa izango luke sarrera kontu honek. Hori dela ondo legokena. Eta gero, urtarrilak bat irekiera asientuan, ingo duguna da bolta eman honi. Zergatik? Orain bai 3.000 euro horiek doikuntzetera eraman ditugunak, horiek bai dialaia 2025ko sarrera bezala kontsolidatuta, bale? Guzti hau da sortzapen printzipioaren ondorioz, haien ez dizuete komentatu lehen, baina sortzapen printzipioak horrela diolako, bale?